Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. San Juan saria ospatu zuten Oria ibailean. Infantil nesketan Tolosaldea A taldeak 5 minutu eta 8 segunduko denborarekin lortu zuen lehen postua Ibaikaren aurretik. 5 minutu eta 11 segunduko denbora bete ondoren. Infantil mutiletan ere Tolosaldea Ak egin zuen denbora hoberena, 5 minutu eta 10 segundurekin. Bigarren postuan ere Ibaika sailkatu zen 5 minutu eta 24 segundurekin. Kadeten esketan 5 minutu eta 2 segundurekin Tolosaldea Ak irabazi zuen. Maila honetan ere Ibaika A bigarren sailkatuz 5 minutu eta 10 segunduko denborarekin. Kadete mutiletan San Pedro Ak 6 minutu eta 7 segunduko denborarekin irabazi zuen. Tolosaldea A bigarren sailkatu zen segundu bakarreko aldearekin. Gutzako nik kadeten entrenatzailea naiz, eta gutzako pena izan da, zedi segundu bategatik gelditu gehi bigarren, baina bestela oso ondo. Infantil mutilak irabazin duen, neska infantilak ebai, eta neska kadetek ebai. Atzo izan genduen Hernanin, eta berdin gertatu zen. Bai neska infantila baita bai neska kadetek banderata zuen, da infantil mutilak ebai. Guk Hernanin nahiko gaizkibili ginen, da kanpon gelditu ginen. Gaur infantil neskatan lau izan die. Kadete neskatan 5, infantil mutiletan 7 eta kadete mutiletan 5. Hombre, ja denbora da bukatu gendula, ja 2 hilabete basaie, eta bueno, batzuk entrenatzen jarraitzeue, beste batzuk igualez, baina nabaritzea. Ligan izan da maila, o hemen izan da maila oso ezberdina izan da. Ligan maila hundia izan da urten, oso hundia, bai denbora galde daldi, eta bai beste arraunen da jende oso ondo ikustea. Eta gainea, bueno, batzuk jarraitzeue, hola Hernanik, guk eta San Pedrok eta jarraitzeue, baina beste guztegia jaspaldi jautzi zuen, da, bueno, alare hemen maila hundia izan da, Gaurko estropada gaina berezia izango da, ez? Bai zuentzat da bai mutikontzat. Bai, gutzako behintzat, bai, bai da jarraipen pixkati ematea, ez? Bestela peirinen da, txapelketak eta izatei eta guia bukatze dugu, eta, bueno, aitziki honekin jarraitu ite dugu pixkat, ez? Gutzako la jendea tortzea honea, eta bestela guk hemen ezin dugu ligain, zeratik erreka oso gutxi ematigu. Eta orduan, ite dugu estropada bat, baino ez da ligakoa. Ondo junda, guain ekipo fuerte nauzela daude trainera, da orduan, guain errexago haukau. Ondo, eukideu lehia Ibaikakin pixkat, eta bai, bi ekipoa teiteu eta bia bastante ondo. Atzo irabazi gendun Hernanien, eta aurretik Gipuzkoako baten ligan da laugarren gatu ginen, justu podiuman. Gero eta Gipuzkoakotan, Euskadikotan da parte hartu gendun, horretzaren bandera ikeon, baina bastante ondo. Paretsu ibiligea kontrariokin, da nahiko maila ona infantiletan, da ondo. Gehiena kimika pike gehiena egon da Ibaika eta gure arten, antzeko maila aukeu eta batzutan guk irabazte genuen eta bestetan behaiek. Atzore irabazi genuen eta posibilidadeek ikuste genitxun, baino duden zeon. Eta zuentzat berezia izango da hemen irabaztea Tolosan, ez? Zerratik? Bai, urten 2 aldizitean estropadat izatea, eta etxeen garaipena eukitzea ondo dutea. Aurrekon bandera iketzeon, aurreko estropa normala zen, baina guain San Juanetan da gaina bandera irabazita guztua.
Bueno, pixkoa da, baino regata ona deu eta kontento. Salida ona indu eta zeagaparen San Pedrokin batea geuden, baina goan zubea jatzekon, pues San Pedro bekin batea geuden, zeuden, eta han segundu pare bat galdutxue. San Pedro eta gure arten pika onda, baina ona. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.